Ba, ni espero dut laister gertatzea beste alderdi popularreko, Euskadiko alderdi popularreko beste gotxa batzuetan ja kendu da zera seguritate kontu guzti horiek eta nik uste dut pizkanaka ba, joan den urtetik ba, etak zueten edo armak usten dituela adierazizunetik ba, pizkanaka segurtasun neurri horiek ba, zorionez kentzen joan izan dira pizkanaka.